txirrindularitzan momentu txarrak basa izan dituzu. 2009an, UCI delakoak, analisi bat egin ondoren, nazioarteko txirrindularitzaren batasunak eposustantziarekin positiboa eman zenuela jakinarazi zizun eta horrek sortu zuen prozesu bat. Eta isunak etorri ziren. Eta 2 urteko etenaldi, behartutako etenaldia egin behar izan zuen. Ez zenuen. Bai, zalantzarik gabe izan zen, biziketa gainean jaso nuen kolperik handiena. Handiena. Bai, azken finean, horrelako emaitza bat ematea, nik gaina bere garaian esan nuen bezala, nik legez kanpoko inungo produkturik ez nuen hartu, eta horrelako emaitza bat jasotzea oso gogorra izan zen. Baina, zorionez, taldearen babesa izan nuen, 2 urteko zigorra jaso behar izan nuen eta bete behar izan nuen, lehiatu gabe, etxean entrenatzen jarraitu nuen 2 urtez, eta gero bueltatu, eta beste 3 urtetan turrera bueltatzea zen ere obsesio garbia, hori garbi neukan. Eta bai, hori esaten nuen, hortxe etorri zen nire kirol bizitzako bigarren disgustorik handiena, ez? 2 urteko zigorra jaso eta gero turrera bueltatu, eta ordura arte ez dakit 6 edo 7 tur amaitu nituen, eta hori izan zen amaitu ez nuen tur bakarra. Ukondoa hautsi zenuelako. Eroriko batekin ukalondo hautsi, eta etxerako bide hartu eriz. Ez zen momentu gozoa izan, esan nahi dut orentxe bertan komentatu duguna, positiboarena eta horrek ekarri zituen ondoriak, zuk zeuk esan duzulako, 2 urtetan, ala beharrez, behartuta, txirrindularitza utzi behar izan zenuelako. Eta zure errugabetasuna aldarrikatu zenuen gainera zuzenean prentxaurreko batean. Gogoratuko dugu momentu hori. Errugabea naiz, eta liporatzen didatena oso larria da. Guztia argitu arte ez naiz geldituko. Munduak egia jakitea behar dut eta. Mikel, guztia argitu arte ez zara geldituko. Argitu da? Ez da argitu. Ez da argitu, azken finean nik hasieran gauza bat pentsatu nuen, gero beste bat, hipotesi desberdinak izan dituen, ez? Eta ez nuen lortu argitzea, asumitu nuen azken finean 2 urteko zigorra berdin jango nuela, eta ezingo nuela 2 urtetan lehiatu, baina nolabait ere ezin izan nuen nire errugabetasun hori demostratu. Orduan, asumitu nuen zigorra jaso behar nuela eta bete behar nuela, eta nire helburu garbia zen lehenbailen bueltatzea, eta berriz ere batez ere turrera bueltatzea. Eta hori argituko da noiz bai? Honezkero ez dut uste. Honezkero ez dut uste, azken finean horre elegiteak eta egiteko denbora bat badago, taldeak aurkeztu izutuen epaitegietan eta elegiteak, baina ez zuten aurrera jotzeko aukerarik izan, eta ni egia esan kirol ikuspegian zentratu nintzen, eta gainontzeko lan burokratiko horiek taldeari utzi nizkion. Mantentzen duzu aldarrikatzen zure errugabetasuna, naiz eta, bazuk esan duzun bezala, asumitu zenuen zigorra. Hori da. Eta ja, horri alda pasatu duzu. Bai. Momentuan bertan pasatu nuen. Momentuan bertan. Bai. Gogorra da gero, Oso gogorra da, baina ez dakit, niri beti gustatu izan zait botila erdi betea ikustea, erdi hutsa baino. Eta ez dakit, bizipen negatibo guztiek badute alde positibo bat, edo alde on bat. Eta horretatik ere ikasi nuen, eta ez dakit, momentu honetan inguruan jende asko izan nuen bezala, momentu txarretan ez nuen inor faltan bota. Eta hori gauza handia da, nik uste ingurukoak eta hain ingurukoak ez direnak ere euren babesa momentu txarretan erakustea, inoiz izan dudan saririk politena da.